Entzun, entzun. Isiltasunaren doinu gozoa da. Urtantak lurrera erortzean egiten duen doinu leuna da. Iraganera bideia bat egitera gonbidatzen zaitut. Iragan urrunera. Imaginatu duela 14.000 urteko gizakiaren bizimodua. Imaginatu paleolitoko gizakiaren bizimodua. Aitzuloetako sarreratan bizi ziren gizakiok egunaren argia iristen den tokian. Eizari erabat lotutako gizataldeak ziren. Elikagaien bilaketa etengabekoan eta biziraupena eguneroko ogi zutenak. Paleolitoko gizakiak egindako zaldiak, hartzak, bisonteak, oreinak begiratzea zirraragarria da. Harrigarria eta misteriotsua era berean. Madalen aroko gizakiaren artelanei begira txundituta gelditzen da gaurko gizakia. Txundituta gelditzen gara gure arbasoek errito sakratuak eta zeremonia ezezagunak egiten zituztela pentsatzean, gu gauden tokian milaka urte lehenago. Artea zerbait berria zela uste zenuen ala? Munduko lehen artista haien lanak begi aurrean txiki gara gu. Horren soil eta bakan duela 14.000 urteko gizakiaren gaitasunek liluraturik. Duela hainbat urte etzen uste itzuloetan aurkitutako artelanak historia aurreko gizakiak eginak izan zitezkenik. Horren animalia irudi dotoreak, teknika bereziz marraztuak, ondoegi eginak ziruditen paleolitoko gizakiak eginak izateko. Aurkikuntza berriekin eta datazio teknikekin konbentzitu zen mundu zientifikoa. Denboran atzera egitera gonbidatu zaituztet, baina ez gara Euskal Herritik mugituko. Zestoako erdigunetik gertu, Sastarrain bailaran dagoen Ekain leizean, orain dela 14.000 eta 13.000 urte bitartean egindako artelanek herritar askoren ikusmina pizten dute. Arte paleolitikoa ia Europa guztian zabaltzen da, baina pinturadun kobazuloak ez daude toki guztietan. Gehienak Iberiar penintxularen iparraldean daude, eta Frantziako erdialde eta hegoaldean. Hor ditugu esaterako Altamira, Lasko edo Tanio. Euskal Herria ere oso da oparoa labar arteari dagokionean. Altxerri, Santimamine, Praileaitz, Areatza, El Rincón, Alkerdi, eta gaur ezagutzen ari garen Ekain. Labar santutegiak. Benetako kobazulo baten zaundela uste zenuen? Ez, Ekain berri da. Ekainen erreplika milimetrikoa. Zestoan dagoena, jatorrizko itzulotik 600 metrora. Gauza da, 1969an, Azpeitiako bi mutil, Andoni Albizuri eta Rafael Rezabalek, kobazuloko pintura horiek topatu zituztela. Bai, beraiek inguruak miatzen zebiltzan, bai, kobazuloak, lehen gizakiaren aztarnak topatzen zituzten, Sastarrain bailarara gerturatu ziren, eta baserrian galdetu zuten, ea, ba, hemen inguruan kobazulori bazen. Eta ingurukoek kobazuloa ezagutzen zuten, baino txikia zela uste zuten. Ataria bakarrik ezagutzen zutelako. Bi mutil hauek bertara sartzerakoan berehala konturatu ziren barriak erorita zeudela, jausita, baino kobazuloak barruraka jarraitzen zuela. Orduan beraiek barruraka sartu ziren, harriak muituta, arrastaka eta ba kobazuloko irudirik garrantzitsuenak ikusitu zituzten, ba arrastaka junta buelta ematea lortu zutenean, panela handia ikusi zuten beraiek. Denbora askoan uste izan zen paleolitoko horma arteak paleolitoko gizakiek izatzen zuten animaliekin lotura zuzena zuela. Etzen uste garai hartako gizakiak bizitza erlijioso eta errituala zuenik. Ekainen zaldia azaltzen da gehien, baina badaude oreinak, hartzak eta bisonteak ere. Orain badakigu Ekaingo historia aurreko gizakiak ez zuela zaldirik izatzen. Duela markada batzuk arte labar artea orokorrean eizarekin lotu izan da, pentsatuz eiza oparagoa lortzeko edo marrastuko zituztela, baino orain badakigu Ekainen eta beste kobazulo askotan ez datorrela bat, ba, gizaki haiek jaten zuten ura,
eta marraztu zuten. Ekainen oreinak jate zituzten batez ere, oreinaren ezurrak agertu dirako basulatarian, baino zaldiarenak oso oso gutxi. Ustea dira, hori bai, ezin dugu ziur jakin zergatikan marraztu dituzten zaldiak batez ere, aditu gehienek uste dute, ba, nolabait euren sinismenekin lotutako kontuak izan daitezkela, ba, agian animali sakratuak edo bestelako esan nahi bat zutenak izango direla, talde horrentzat bereziak zirela zio zergatik. Datazio teknikek artelan horiek historia aurreko gizakiak eginak direla ziurtatzen badute ere, gizaki horien bizimoduaren nondik norakoak eta itzuloetako hormetan aurkitzen ditugun pinturak zergatik egin zituzten ziurtasun osoz jakitea ezinezko lana dirudi. Aurkikuntza berriek gainera, orain arteko teoriak hankaz gora jarri ditzakete. Azkenean, beraiek ere pintatzerako orduan, ez dituzten ez leku erosoenak bilatu, beraz, zerbaiten atzetikan joan ziren leku konkretu batzutara pintatzera, eta gainera, margoak ikusita, berehala konturatuko gara, ez daudela animali batzuk besteen gainean, denek daukatela bere tartea, eta norabideari begiratuta ere, bazaldi gehienak, eta gainontzeko animaliak ere, kobazulo barrura begira daude. Nolabaiteko konposizioa badago, lan bat, pentsatutako zerbait da, ez bapatean egindako zehozer. Ekain berriko replikan bisita gidatu bat astera goaz. Erreplika bat da, ez da benetako itzuloa. Baina sinistu, datozen minutuetan ekainen bertan zaudetela sentituko duzue, historia aurreko gizakiak egin zituen maixulan eizo, 14.000 urte beranduago. Barrura goaz, aitzuloaren ahoa pasatzen ari gara, hemen egin zuen bizimodua historia aurreko gizakiak, badakigu aitzuloaren ataria zutela bizileku. Hemen, duela 32.000 urteko gizakiaren aztarrak aurkitu dira, arrizko tresnak, ezurrez egindakoak eta ikatza edota sua egin izanaren aztarnak. Aitzuloaren ahoa pasatu eta berehala ezkerretara, lehen artelanarekin egingo dugu topo. Zaldi horrek burua eta lepoa dauzka bakarrik marraztuta, eta osorik marraztu izan balute, proportzioiek mantenduz behintzat, kobazuloko animalirik haundien alitzateke. Ta gainera, esan beharra dugu, margotzerako garaian, mineral berezi bat erabili zutela. Manganeso oksidoa, kobazuloan, bikazutan bakarrik erabilitakoa, gainontzeko pintura beltzak ikatzarekin egin zituzten, baino bilekutan, manganez hori erabili zuten. Beraz, pentsatzekoa da, leku garrantzitsuetarako edo bestela zeo zer nabarmentzeko egin zutela hori. Kobazuloan barneratzen bagara berehala eskuinera, harri berezi bat aurkituko dugu. Harri hori berezia da, ze naturalki, bueno, forma berezi badauka, adituek zaldi baten buruaren itxura ikusten dute hor, bai? Hori lehen gizakiak ikusi zuen edo ez, ezin dugu ziur jakin, baina badakiguna da, harri horrek gizakiek duela 13.000 urte egindako zulo bat duela, sudurraren itxura edo sudurzularen itxura izan dezakena. Eta gainera, beko aldean ere, marrazki batzuk baditu. Guk ekainen ikus ditzakegun irudi gehienak paretetan daude, paretean, zapaian, paneletan, baina arroka horrek bi marrazki ere baditu. Talako baten panela hundira iritsiko gara, zirrara sortzen duen panela, ekain mundu mailan ezagun egin duena. Pareta hontan nabarmendu dezakeguna da alde batetik kolorea, kobazuloan pintura beltza ikusiko dugu gehien bat, baino hemen ere gorrixka hori badugu, okreak edo guztinak erabiliz lortutakoa. Eta gainera, hor badugu oso oso berezia den zaldiren bat ere, detaile askorekin egindako pinturak dauzkaguen. Belarria, begia, sudurrak eta ere, nabarmendu dizkiote zaldi bati behintzat. Panela hau esan daiteke dela, kobazuloa mundu mailan ezaguna egin duen. Historia aurrean garrantzia handia duen aurre historialari batek, esan da panela hau dela, labar artean kuaternarioko zaldi perfektuenak daudela berta. Zaldi multzo hau arte Franco Kantabriarraren irudirik eder eta beratxenetakoa da, eta zaldiei dagokienez horma mihise honena.
Kobazulo askotan animalien irudi batzuetan zauri edo geziak agertu dira, ekainen ere bai, zaldien galeriako ezkerreko panelean. Zaldi hauen artean badaude bi, erdikaldean kokatuta daudenak, oso osorik marrastu zituztenak eta gainera sabelaldean gezi batzuk edo lantza batzuk dauzkate beltzez margotuta. Hori da, berezitasuna. Teoria desberdinak topatu ditzakegu, lehen aipatu dugu, garai batean pentsatzen zala izatzera eizan laguntzeko marrasten zituztela, orduan agian, eta horregatik zaurituta marrastu zituzten. Baino, orain badakigu, ekainen bizi ziren haiek oso zaldi gutxi izatzen zituztela, ia ez zituztela izatzen. Beraz, beste zeo zer pentsa genezake ere. Agian, eta hori ja teoria dira, aipatu dugulen animali sakratuak izan daitezkela, agian gezi hoien bitartez animaliaren espiritua edo ezaugarriak bere ganatu nahi zituzten. Entzun duzue, hartza da. Badirudi atentzioa eman gura duela. Zuluan aurrera joan da berehala hartzei izeneko plazatxo bat dago. Estalaktita eta estalagmita eraketaz betea eta bertako sabai batean hartz bikote bat dago irudikatuta. Makurtu egin behar da horiek ikusteko. Kobazulo barrukaldean, leizezuloetan bizi ziren hartzen ezurra dauzkagu. Dagoeneko desagertu den espezie bat, gaur egungo hartzarrea baino askoz ere handiagoa zena. Eta hori izan zen, ekaingo lehenengo biztanlea. Gizakia sartu aurretik, hartza bizi ziren bertan, eta bueno, horietako batzuk negua bertan igarotzen ari zirela, bertan hil ziren, eta horren ondorioz arkeologoek hezur batzuk ere topatu dituzte. Eta gainera, esan bezala, badira marrastuta, paretean marrastutako bi hartzere. Hartzkumea eta hartzama izan daitezkenak, bi daude manganesoarekin margotuta, bi alditan bakarrik erabili zuten minerala, normalean ikatza erabiltzen zuten, beraz, zauleku berezia izan daitekela pentsa dezakegu. Aitzuloan barrena azken zaldei galeria aurkituko dugu, zehazki, zazpi zaldiz osatutako taldea da eta azken zaldiak dauden tokia. Zaldiak sinpleagoak dira, ez dute zaldei galeriakoek duten detailerik, baina badute berezitasunik. Sabela eta ipurdi aldea desproportzionatuak dituzte. Adituek uste dute nahita egindakoak direla eta zaldi horiek ernai marrastu zituztela. Ugalkortasunaren erritoekin lotzen da beraz azken zaldei galeria. Ekaina itzuloaren erreplika honetan azken zaldei galerian amaitzen da bisita. Gero, historia aurreko gizakiak nola izatzen zuten, sua nola egiten zuten, eta Madeleine Aroko gizakien artea eta bizimodua nolakoak ziren lantzen dira tailerretan. Ekain berri erreplika 2008an zabaldu zuten ekainek gordetzen duen ondarea jendarteratzeko nahiari erantzunez. Pintura guztiak ezin ziren ez erreproduzitu, ekainen dauden 70 animalia iruditik 80 erreproduzitu dute. Proiektuaren sustatzaile nagusiak, Gipuzkoako Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza eta Zestoako Udala izan dira, eta erreplikako lanak zuzendu dituena, ZK Productionseko Renaud Sanson. Frantzian dauden, Lasko eta Nio Oleizetako erreprodukzioak ere zuzendu zituen Sansonek.